Hil kanpaiak entzuten badira, zer da espero daitekena? Hildako bat. Hildako bat, norbait hildala. Hoi, seguro. Hala, zan behintzat, ez? Lehen, segit. Batzuk ere diote, entzuten badira, hil kanpaiak ere seinale txarren bat, edo bueno, horrek ere eragin dezakela nola baiteko giro nahasiren bat. Bai, zehose pasatzen da. Bai, zehose pasatzen da, ez. Bai. Giro arraroan abaritzen da, izan herria, izan hiria, beti ere, hil kanpaiak entzuten badira, bueno. Bai, historia honetan bentsat, bai, hil kanpaiak entzuten dira makoitzean, badiru ditzer bai. Eriotza bat bai, baina, bueno, eriotza nahiko iluna, ez, izan daitekeela, eta... Filmaren sinopsi baimenduak dio historiak zer kontatzen duen, ez? Nolabait, hor agertzen zaigu baserri bat, agertzen dira ezur batzuk, familia bat dago, eta gero hilkanpaia dauzkagu herri horretan, ez? Historia honetan, bakoitza zein da? Ola, azalduta labur, bakoitzak zein pertsonaia betetzen du? Ola, esan bezala, gehiegi aurreratu gabe. Ezpeleta ditokatzen zaio ikertzea, zer gertatu den hori, bera... Ertzaina da, eta kasu bat datorkio, eta bueno, pues, argitu behar duz, gertatu da nor. Gero dauka bere kidea, pues, implikazio maila nola batxe daukana, eta berak kudeatu behar du pixka bat, ba, bere lankidea, egoera, eta profesionalki gauza pues, argitu hori da, ezpelena. Asier? Estanin, zinik uste dela pertsonaia bat, bere momentuan kendu ziotena errekuperatu nahi duna, baino errekuperatzeko modua ez da politikoki zuzena, esango genuke, ez moralki zuzena. Estanisek bere moral propioa dauka, eta niri Estanisetaz gustatzen zitzaidana da aurpegiz, dijoala, berak egiten eta esaten ditunak horrela dira, bere moral propioa dauka, bere etika propioa, eta gustatzen ez zaionari oso ondo, baina berak aurrera egiten du modu bortitzean gainea. Bai, pertsonaia bereizgarrietako bat da, iztiri honetan estan izena. Eta zu, Josean? Bueno, ba, nik kontrako esango nuke. Estan izen kontrakoa, nik abelek gauza gehienak izkutuan egiten ditu, nik uste dut txikitatik herri guztietan marginatu izan den horietako bat izan dela, edo automarginatua, eta beti izkutuan egin izan ditu, beti ez da azaleratzen dituen bere emozioak eta bere desioak azaleratzen dituen horietakoa, alde horretatik, bada ere oso euskalduna. Baina bai azkenean eragina duela, ez? Historian, nahiz eta printzipioz ez pentsa, ez imaginatu, ez? Bere eragin handia dokala historian. Ze, bueno, bere bizitza osoan bere frustrazio guztiak horre azalarazten ditu nola baita esateko. Momentun baten, ez? Lertu itxen da eta bere eragina agertzen da, ez? Nire ez ezer personai guztiak dira pixka bat hilkanpaiak, pixka bat mamuak bezala, edo erabat hil estiren personajeak, ez? Hilda daude, hiltzear daude, hor daude pixka bat universo guzti hori. Claro, nik ez dut ezer aurreratuko, baina bueno, nire personaiari dagokionez dena pixka bat kanposantu bat da, ez? Herri guztia. Eta hor, ez da zombien pelikula bat, baina pixka bat personaje guztia daude hor lurrera sartu edo lurretik atera edo, bueno, limite horretan daude, ez? Eta nik uste denak, gozo galduta daudela, ez? Fermín.
gauza konduzitzeko moduan. Karri, ez. Eta nisek eraman gogau. Hei! Ez urrak arkitu ditiak, Garizmendin! Uti! Ondiak ikik nonak dien, eta... Eta hile egun txapelok erreke, bai! Uti bagi! Hoixe, bagakiala. Kaitorrek ere jakin zian enterratzeko hain du nionean. Galdetu abeli. Saneko mutila zuan gure ito. Txintxe itezitian aitak esan da gure. Ez, Fermin. Potroa falta, oiua. Karri, karri entre hostia! Nola animatu daiteke jendea halako film bat ikustera, zinema aretoan sartu, eseri eta harrapatuta geratzeko? Ba, harik esango nieke, euskera zegindako ez ohiko pelikula bat ikusiko dutela, eta zuzendariaren aurreko zinema mantentzen duen estiloarekiko heldutasun edo aurrera pauso bat ematen duena, ez? Baina bueno, hori ja izango litzateke rollo cinefiloan sartzea. Nik esango nuke hasieran esan dudana, euskeraz egindako ezohiko film hipnotiko bat ikusko dutela. Eta ere bai, nik esango niek ere bai, momentu askotan identifikatuak sentituko diala. Ez bada beakin, bere amakin, bere atxakin, bere amonakin, osea, hor badago identifikazio potente bat. Eta nik onbidatuko sustraiekin. Bai, eta gonbidatuko dituzke, kultura segurua da, zineak, antzokiak, kistun neurriak hartzen dira, osea, animatzeko, pena merezi du, euskal aukera aukera izango ote duten ikusteko, etortzeko zine ikustea, pena merezi du, eta kultura segurua dela. Josean? Ba, nik esango nuke, bera, berez, netzat pelikula oso magikoa da. Ez? Beste pelikula asko ez bezala. Pelik magikoa da, magia ikustera, joan zaitzizke, film hau ikustera balima zoaz. Baina gaur egun gainera gero eta jende gutxiago animatzen dela eta gaur egun gainera daukagunarekin, ze esanik ez. Esango nuke, ba hori, gauden egoeran gero eta ohikoagoa da telesailak eta seriak eta Netflixa eta guzti hauek ikustea, ez? Ba, esango nieke, histori potente bat ikusten nahi balima dute, eta holako zine beltzaren inguruan, ez? Hain beste telesail daude Danimarkatik, edo zer dakin nik nundikan etorrita daudenak, hemen etxean bertan daukagula euskaldun, euskaraz egindako, hauek esan duten moduan, oso lan bitxi bat, lan ikaragarri bat, etxean egindakoa, euskaraz egindakoa, eta zate izut, gero etxean Netflixetik edo bestetik ikusten dituzun serie horien gainetik, esango nukenik, gainetik, kalitate aldetik.